Brasil. Euskararen itsasoa hartzeko prest bidasoa, ikur baten inguruko eskuinaren erasoa. Gurea da arazoa, eman lehenengo pausoa. Hendaia, Irun, Lesaka, hiru probintzi egaka, berriz ere Lapurdirantz, Lizaietako aldapa, lotuz eta pazetapa, gure hizkuntzaren mapa. Sara Azkaineko zubi, Senper eta Urdazubi, astelena argitu da, lekukoa ze urduri. Emozioen irudi, arnaz berria dirudi. Baztandarreta joaldun, leitzara bidean lagun. Larraunetik sakanara, antzigabe irurtzun. Aupa Nafarroa euskaldun, korrika segi dezagun.